Isaias profetaren liburutik. Bila ezazue jauna, aurki daitekeen bitartean. Hots egizue, hurbil dagoen bitartean. Uz dezan gaiztoak bere bidean, gaizkileak bere asmo txarrak. Itzul bedi jaunagana, eduki zartuko baitu gure jainkoagana, guztiz bakar bera baita. Nire asmoak ez dira zuena bezalakoak, ez da zuen jokabidea ere nirea bezalakoa, dio jaunak. Nola zeroa lurran ergainetik agai, ala nire jokabidea zuen jokabidearen gainetik. Nire asmoak zuen asmoen gainetik. Jaunak esana, San Pablo apostoluak Filipoarrei egindako gutunetik. Senideok, ziur nago ni bizirik naizinik egon, bere handitasuna agertuko duela Kristok nigan. Izan ere, niretzat bizitzearen arrazoia Kristo da, eta hiltzea irabazpide. Baina bizitzen jarraituz lan onuragarria egin albadezat, ez dakit nik zer aukeratu. Bi aldetatik nago estu. Batetik, hil egin nahi nuke, Kristorekin izateko. Niretzat, hau asko hobea delarik. Baina bestetik, nik bizirik jarraitzea beharrezkoagoa da zuentzat. Hauxe bakarrik eskatzen dizuet. Bizi zaiteztela, Kristoren berri onari dagokion bezala. Jaunak izana. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek parabola hau esan zien ikasleei, zeruetako erreinuarekin mahasti nagusiarekin bezala gertatzen da. Goizean goiz bere mahastirako langile bila atera zen. Eguneko lansaria zilarrezko txanpon batean hizketatu ondoren, mahastira bidali zituen langileak. Goizeko 9 aldera berriro atera zen, eta beste batzuk plazan lanerako zain igusirik esan zien. Zoazte zuek ere nire mahastira, eta ordainduko dizuet bidezko dena. Eta haiek ere joan ziren. Atera zen berriro 12 aldera, eta 3 aldera, eta gauza bera egin zuen. Arratsaldeko 5 aldera ere atera zen, eta beste batzuk oraindik geldi aurkiturik esan zien. Zertan zaudete hemen egun osoan lanik egin gabe. Haiek erantzun zioten, ez gaitu inork hartu lanerako. Hark orduan, zoazte zuek ere nire mahastira. Iluntzean, mahasti nagusiak esan zion arduradunari. Deitu langilei eta emaiozu bakoitzari bere soldata. Azkenekoetatik hasi eta lehenengoetara. Etorri ziren bada arratsaldeko 5 eta zilarrezko txanpon bana hartu zuten. Lehenengo ordukoek, txanda iritsi zitzaienean, besteek baino gehiago hartuko zutela uste zuten, baina haiek ere zilarrezko txanpon bana hartu zuten. Orduan nagusiaren kontra gaizki esaka hasi ziren,
eta esan zioten, azkeneko hauek ez dute ordu bete besterik lan egin, eta gurekin berdindu dituzu, egun osoko nekea eta beroa eraman dugunokin. Baina nagusiak erantzun zion haietako bati, adiskide, ez dizut bide gabekeriarik egiten, ez albinen zilarrezko txanpon batean ezketatu. Tori dagokizuna eta zoaz, zuri bezain bat eman nahi diot azkeneko honi ere. Ezin ote dut neure diruaz nahi dudana egin, ala inbidia duzu ni ona naizelako. Horrela bada, azkenekoak lehenengo izango dira, eta lehenengoak azkeneko. Jaunak esana. Jesusen parabolak nolabait ere beti interpretazio bat eskatzen digute. Hau da, Jesusek ere beste modu batera erakusteko aukera zuen, baina askotan parabola erabiltzen du. Alde batetik, dudi gabe, erresagoa delako, memorian gordetzea. Baina bestetik ere Jesusek guk pentsatzeko eta buruari pixuak ekiteko lan hori egitea nahi duelako. Horregatik, parabolak interpretazioa eskatzen du. Benetako esanaldian ulertu ahal izateko. Eta interpretazio zuzena egin ahal izateko ezinbestekoa dugu parabolaren helburua zein den ulertzea. Hau da, ez gaitezke gelditu gauza konkretu txikietan, baizik eta bere helburutik abiatu beharra daukagu modu zuzenean ulertu ahal izateko. Gaurko parabola honetan, Jesusek batez ere guri transmititu nahi digu jangoikoak deitu eta guri egiten digula edozein momentutan. Eta batez ere gure salbazioaz mintzatzen zaigu Jesus parabola honetan. Guri ulertaraziz, txikitandik bataioa jasotzen duenak, halako doai handi bat jaso duela, beste batzuk akaso, fedea, erlijioa ezagutuko dute behan dugu. Gaztetan, beste batzuk, urte batzuk badituela, beste batzuk akaso azkeneko momentuan, baino jangoikoak denei salbazioa eman nahi diela. Maite gaituelako, hoitxe da Jesusek guk garbi eukitzea nahi duena. Baita ere gerta daiteke batek txikitan jaso, gero urrundu, gero itzultzea, baina Jesusek nahi du guk jakin dezagula beti ateak zabalik harkituko ditugula. Berak ez diola utziko deitzeari azken momentu arte. Esate baterako Jesus gurutzean zegoela, bere ondoan zuen lapur onari esandakoak honekin bat egiten du nik esango duke. Hau da, gizonarrek azkeneko momentuan, eta gizonarrek alako delituak eta krimenak eta egin zituen, baina esan zion Jesusi, akordatu zaiten itaz zure erreinua bilatzen zenanean. Eta Jesusen erantzuna izan duzan, gaur bertan egongo zera nirekin paradisuan. Ez zion esan, baina purgatorio pixka pasata gero ez, gaur bertan egongo zera nirekin paradisuan. Jangoikoak humiltasuna, jangoikoak nolabait ere esateko damua ikaragarri estimatzen duelako. Eta nahi du guk uler dezagula bera errukitsua dela. Eta barkatzen duenean, erabat barkatzen duela. Eta maite gaituela. Eta zoriontasun hori eman nahi digula. Horregatik, nik esango nuke, hoixe dela parabola honek guri helarazi nahi digun mezurik nagusiena. Gure salbazioa. Eta edozein momentutan gerturatuta ere, jangoikoak salbazio hori eman nahi digula. Maite gaituelako, errukitsua delako, ona delako. Bestaldetik ere, nahi du guk uler dezagula, bera ez dela nekatuko azken momentura arte guri deitzeaz. Hau da, ez dela, ez dezu ez, oartzen gera, goizean abitu zela, mastiko jabea, gero eguardin berriz, atxaldin berriz, iluntzean berriz,
jangoikoa beti horra eukiko dugu. Jesusek ere, errealitate hau, nola baitere, ulertarazena izan zigun esate baterako hartzaionaren parabolan. Hartzaionak bere harria bilatzen edo zein tokitan dagoela ere. Horregatik nahi du guk konfiantza hori, lasaitasun hori eukidezakela. Maite gaituelako ez gaitu sekulan eskutik utziko azken momentu arte gure bila arituko da gure jauna, gure hartzaiona. Eta azkenik, eta honekin bukatuko dut, baita ere parabola honetan, uler dezakegu beste errealitate bat Jesusek garrantzi handikoa bezala beti jotzen zuena, askotan aipatzen baitu edo askotan agertzen baita. Eta da, inbidia. Jesusek ez du bere jarraitzaileak halako inbidiarik eukitzea nahi, edo inor senainagartzerik nahi, edo inor baztertzerik nahi, edo inor baino hobeak geranik pensatzerik nahi. Hori da Jesusek garbi daukena. Ez kriteriorik gabe bizitzeko, baizik eta halako bihotz zabala eukitzea nahi du Jesusek. Horregatik ez du besteen gauza onak hola bilatzen ebiltzea, eta mini hartzea, edo gauza txarrekin poza, edo inbidia baita hori. Horregatik Jesusek jartzen du ejemplu kristauok halako inbidiarik senti ez dezagun eta sentitzen badegu, ohar gaitezen eskatu behar diogula jangoikoari ez eukitzea halako sentimendurik. Nahi du Jesusek bere jarraitzaileen taldeak esku zabaltasun hori euki dezala. Danak onartzeko, danak beso zabalik hartzeko, eta gainera pozik egiteko hori. Inoko inbidiari gabe baizik eta besteei gertatzen zaizkien gauza honekin guk ere poza har dezagun. Eta gauza txarrekin guk ere sufri dezagun haiekin batera. Hoixe da gure jaunak nahi duena. Elkar maitatzeak hortara eraman behar gaitu. Besteekin ere sentitzera beren pozak, beren tristurak, beren momentu onak eta txarrak. Eskatzen diogu bada Jesusi, bere parabola hau entzuteak guri argia eman dezaio. Txisteko jarriko baita
Horregatik,
Jesukristo